Eta oin Euskal Herria Bildutik Otxandiano jauna, zurea da hitza. Bai, egunon guztioi, egunon sailburu jauna eta sailburu ordeok, eta mi esker emandako azalpenengatik. Nik 3 ideia nahi nituzke partekatu zuekin eta batzordekidekin eta modu telegrafikoan denbora gutxi dagota. Lehenik eta behin. Uste dut, esan beharra dagoela, aurrekontu ez dela espansiboa. Eta uste dut mezua eman dela komunikabideetan. Hazkunde nominala 4,5koa da, baina PIB-aren, barne produktu gordinen defraktore aplikatzen bada, hazkundea aurrekontu honena oso txikia da. Beraz, praktikoki orain dela urtebeteko antzerako aurrekontu baten aurrean gaude. Uste dut hau importantea dela esatea. Eta ez diot hau ez da kritika politikoa zuen departamentuari, baina mezu hau eman da, zazki alderdi batek, gobernuko alderdi batek eman du, komunikabideetan mezu hau, eta uste dut rigorean ikuspegitik esan behar dela ez. Termino realetan, termino nominaletan bai, baina termino realetan aurrekontu hau apenas dela espansiboa. Hori, lehenik eta bain, uste dut honekin bat etor gaitezkela, eta nahiko nuke zure partetik iritzi bat honen inguruan. Izan ere, diru bilketak nolabait erantzun du, naiz eta urte hontan momentu oso berezitan aurkitu garen, mugazergen arira momentu batean esan izan dugu COVID momentu baten, berri baten aurrean egon gintezkela, horrek esan nahi den guztiarekin, beraz, uste dut diru bilketaren evoluzioa nahiko prekarioa dela, hau da, testu inguru ekonomiko oso ziurgabea da, baina, aurten, diru bilketa nogai, prebisioen araberako izan da, baina, esan duzun bezala, ez dauzkagu, orain arte izan dituen beste diru sarrera batzuk. Nagusiki, Europa funtsetatik datozenak, baita ere energetiken grabamenaren inguruko diru sarrerarik ez daukagu, ajuste fiskal bat eginda, torun urtean indaran sartuko da, diru bilketan ere eragingo du, beraz, nolabait, diru bilketak izan duen evoluzio positibo hori, kontrastatzen da beste diru sarrera batzuk ez dauzkagulako. Ondorioz, uste dut esan dezakegula eta esan egin behar dugula aurrekontu ez dela espansiboa, hori lehenik eta lehenengo ideia. Eta horrein inguruko pixka zure iritzia. Bigarren, esan da, bi nolabait zail nagusitan edo aspektu nagusitan egiten da azpimarra, eta egin nahi da azpimarra, etxe bizitza segurtasuna, beste, eta hor badago hazkunde bat, aurrekontuarekin alderatuz, baina nik uste dut esan behar dela, beste zail batzutan dagoela murrizketa. Hau da, ongizatea, gazteria eta erronka demografikoan, -0,5 aurrekontuarekiko. Likadura, landa garapena, nekazaritza eta arrantza, -2,6 aurrekontuarekin alderatuz. Gobernantza, administrazio digital, autogobernua, -6,8. Hezkuntzan, 3ko igoera dago, termino realetan, kasi 0, beraz, uste dut, hau ere esan egin behar dela. Hau da, publikoki esaten dugunean aurrekontu hauek oso onak direla. Gizartearen preokupazio nagusien inguruan azpimarra egiten delako, etxe bizitza eta segurtasuna, eta hala da, hori dira preokupazio nagusitako 2, baina esan egin behar da, baita ere, ekuanimak izatearen, beste esparru edo zail sensibletan murrizketa egiten direla. Hain zuzen, azpimarra horiek egiten direla beste zail batzutan aurrekontua gutxitzeari esker. Uste dut hori esan egin behar dela dena esateko. Bestela gauza bat esaten dugu, alde bat erakusten dugu, baina beste aldea infretzua ez dugu erakusten. Decía que por ser ecuánimes, yo creo que tenemos que reconocer que el crecimiento en algunos apartados, en algunas áreas, como vivienda y seguridad, por ser las preocupaciones principales actualmente de la ciudadanía, se soportan sobre recortes en otras áreas sensibles, igualmente sensibles, como es bienestar, juventud y reto demográfico. Tenemos el último informe sobre la emancipación juvenil y es evidente que tenemos una situación dramática. Todos y todas reconocemos que esta es una de las principales tareas que tenemos, atender esta realidad, el reto demográfico. Hemos llegado a hacer monográficos en el Parlamento. Bueno, pues en esa área hay un recorte del 4,5 con respecto al presupuesto anterior. Alimentación, desarrollo rural, agricultura, pesca. Tenemos un problema con el relevo en el primer sector. Tenemos un primer sector, incluso podríamos decir, en vías de extinción, a no ser que se actúe de forma decidida, y hay un recorte del 2,6 en esa área. Gobernanza, administración digital. ¿Qué decir del reto
de la modernización de la administración pública y la necesidad de incorporar la tecnología a la función pública. Pues hay un recorte del 6,8%. ¿No? Esto yo creo que hay que decirlo. De igual manera que se dice que se hace hincapié en algunas áreas, pues hay que decir, por decir todo, que bueno, pues que esa digamos inversión o ese reforzamiento se sostiene pues porque existen recortes en otras áreas igualmente sensibles. Entonces, la segunda pregunta es si comparte este diagnóstico. Yo creo que es evidente, porque si que se coge el cuadro general, pues es evidente que bueno, pues hay un recorte con respecto al presupuesto anterior, ¿no? Yo creo que esto hay que decirlo. Por tanto, yo creo que aquí hay que poner encima de la mesa una realidad. Tenemos unas cuentas públicas que no son capaces de hacer frente a las necesidades sociales y económicas que tenemos. Tenemos necesidades económicas en vivienda, en seguridad, sociales y económicas. También tenemos, de igual manera, necesidades económicas en bienestar, juventud y red demográfico, alimentación, desarrollo rural, agricultura, gobernanza, administración pública, y no da para todo. Yo creo que esta es una primera reflexión que hay que poner encima de la mesa, ¿no? No da, tenemos unas cuentas públicas con las que jugamos de alguna manera para poder hacer determinadas apuestas en detrimento de otras. Yo creo que esta es una realidad que hay que poner encima de la mesa. Y esto lo voy a enlazar con una tercera reflexión. Y con esto termino. Nik uste dut bagaudela ja aurrekontu horrek arazo baten aurrean. Hau da, datozen urteetan, hazkunde ekonomikoan aurreikuspenak direnak, eta hemen apuntatzen dira memoria ekonomikoan. Ez dugu izango uneko bitik gorako hazkunde ekonomikorik, segurazki. Are, egon gaitezke, bueno, krisi industrial baten testu inguruan, biarretzi Europa testu inguruan, horrek izan dezaken ondorioekin. Beraz, hori da, kasurik onenean ere, espero dezakeguna. Eta uste dut, Europatik ez dela etorriko, edo ez dago zantzurik, eta kontrakorik zuek ez badiozue, bere garaian, Next funtsak izan ziren antzerako apustu bat etor daitekenik. Eta uste dut hemen ere, espektatibat ajustatu behar ditugula. Dragiren informeaz, taletaren informeaz hitz egin izan da, iaz, eta hor esperantza batzu jarri dira, ez dirudi Europar Batasunak gaitasunik izango duenik antzerako edo termino horietako apustu bat egiteko, eta ondorioz, horrek garditzaken diru sarrera horiek, nik uste dut, ez gaela oso optimistak zentzu horretan, ez? Eta gizuek nola ikusten duzuen, ondorioz, hemen badaukagu egoera bat, eta da, datasun urteetan, faktore soziodemografikoaren ondorioz, aurrekontuaren zatirik handien hartze dituzten bi ataletan, hezkuntza eta osasungintzan, gastu fijoa, lehen eta bigarren kapitulua, areagotu beharko da eta asko, egungo kalitate estandarra mantentzeko. Osasungintzari dagokionez, gizartearen sartzea dela medio, eta hezkuntzari dagokionez, atzerriko jatorriko ikasleak sistema datozen neurrian, hezkuntza konplexutasuna asko handitzen delako. Beraz, kalitate estandarrak mantendu nahiko baditugu, baldintza soziodemografiko hauetan, aurrekontuak igoera handi bat izan beharko du. Baina diru sarrerak ez dira gehituko neurri beran inondik inora. Beraz, uste dut, gaudela ja egoera baten aurrean, non, honi begiratu behar digun zuzen eta ez zeharka. Hemen badago elefante bat, mai gainean, gela honen erdian, inork ez duena aipatu nahi. Eta da, bagaudela jada, desoreka presupuestari baten aurrean. Eta esan dut, uste dugula aurrekontu hauek ez direla egungo behar sozial eta ekonomiko erantzuteko gai, azpimarratzuk egiten dira beste batzuen bizkar, baina dauzkagu kontu publiko batzuk eta oreka presupuestario bat ez dena gai, etorkizunean datorren horri aurre egiteko. Eta ja ez diot transizio handiak, baizik eta zerbitzu publikoak mantentzeko egun ezagutzen ditugun neurrian. Faktore soziodemografikoa medio. Ustut honi heldu behar zaiola. Eta beraz, hirugarren galdera da zein den zure reflexio honekiko. Eta esango diazu, hori 5-6 urte bara okrituko dugun egoera. Baina egoera hoiei aurre egiteko gaurtik hasi behar gara. Eta legintzaldi hau gakoa da, eta zuzeu, eta jauna zara 3 herrialde hauetako ordezkari edo arduradun instituzional gorena termino edo finantziero eta ekonomikotan. Nahiko nuke jakin zein den zuen reflexio honekiko. Mi esker. Eskerrik asko Txandiano jauna, eta oin Eusko Alderdi